Gaur abenduak 3 euskararen eguna da. Hainbat ikastoletan atzo ospatu bazen ere eguna gaur da. Horregatik bildu gera gaur. Gaur bizka bat bereziagoa izango da euskararen eguna Tolosan, hemen dago atzean daukagun zubiari, Jurre auzoa eta Araba etorbidea elkartzen duen zubi honi izena jarriko diogulako, eta gaur euskararen eguna izanik, euskararekin zerikusia duen izen bat jarriko diogu. Egiari zor, erabaki hau aurreko urteko euskararen inguruko ingurumaria hortan hartu zen erabaki bat izan da. Orduan erabaki izan herriko guneren bati euskaldun berriren izena ematea, ez? Azken finean aitortza bat egiteko, euskaldun hiztunak ez diren pertsona horiek eta herrian bizi diren pertsona horiek pausoa eman dutelako euskaltegian etorri eta euskeraz ikasteko, ez? Guretzako ezinbestekoa da herri euskaldun nahi baldin badugu, nola ez, ez dakitenak ikasi dezatela, baita ere ikasten dutenak transmisio lan bat egin dezatela, hori ere funtsezkoa da, eta nola ez, dakitenak erabili dezatela eremu informaletan, ez? Aurtengo euskararen eguneko gakoa dala zer egin dezaket nik euskararen alde, pixka bat jarrera proaktiboa izateko bakoitzaren aldetik. Aipatu baita ere euskararen bilakaera euskara gutxituen hizkuntza guztien arte horietan izugarria izan dela. Beraz, arro egoteko motibo badago, arrokererik gabe, ze lan asko dago egiteko baita ere, baina bide honetik goaz, beraz, itxaropentsu, animatu mundu guztia euskarara etortzea eta parte hartzea herrian, komunitate bakar batean. Gure lana hori, euskalduna sortzea da. Ni ere euskaldun berria naiz eta batzutan toki serioetan zaten dut errespetuz, errespetuagatik ikasi nula, baina egia esan da ikasi nun inbidiagatik. Kuadrillakoak aitzen ditun euskara da nik ezin segituta. Bai, emate ziten inbidia puntu hori. Eta jende animatu eta batez ere motivazioa izan daiteke. Euskaraz ez dakizu, ze ahitzean galtzen. Benetan. Euskara jaitia, euskara zeitia, sekulakoa da.